Queda inaugurada esta quinta feria Steinma Soka, queda abierta. Beti aurrera! Zer, nondik zatoze zuek? Ejadotik, Eta zer dakarzue? planetak, Planetak? musika planetarenak eta ilargiarenak. Bueno, gu lehenengo batxiko ikasli gara eta azkenien ekarri dugu bihotz hau, behi bihotz bat ikusteko giza bihotzaren funtzionamentue oso antzekoa dana eta oso ondo ikusi alda zelan organo honen barruen dausen atal desberdinek eta funtzio guztizek odola botateko gorputzeko atal desberdinetara. Asko hobeto ikusten da hola, nahi holako argazki baten baino, eta hemen aldugu ikusi zelako lodierie, zelako muskulan funtzioak, eta hobeto ikusteko holan impactanti dabe bai. Bueno, guk egin dugu proiektu pertsonala eta bakoitzak egin dugu bere gustuetan oinarrituta, egin dugu produktu bat, eta hemen gatoz azaltzera apur bat zeintzuk dira gure produktuak, eta haren helburua eta zergaitik egin dugun. Ze produktu ekarri dozue? Ni adibidez berritu dut nire ikastola eta bihurtu dut modu jasangarriago batean, 5 ezaugarri honek aurkezten, eta nire helburua da etorkizun batean Begon Jazpi nire ikastola dana modu jasangarriago batean bihurtzea, eta zeo zer holan ikustea.